Juanjo Ibarretxanaz, eta hemen nago batez ere helarazteko Euskal Gizarteari eta eskatzeko Euskal Gizarteari parte hartzeko gure esku dagok antolatutako ekitalditan hogeta datorren hogeta batean. Zergatik, ba, alderdin gainetik nik uste dut oso importantea dela geure herria, Euskal Herria, Euskadi, Baskonia, geure kultura, euskal kultura, geure hizkuntza munduko plazan kokatzea. Hori pentsatzen dut dela geure helburua momentu honetan. Agur!